Kaixo, bai. Kaixo, Joni? Zer moduz? Ondo zaberko? Jakin ezatu nire ilusio handia egiten direla zuen bende guztia. Bueno, postera ez nire bai, zurekin elkarrezketa egitea. Egoitz lasa, Bai. zagauztaga. Halaxe. Aktogea nuski, nolatan zizinen mundu honetan. Bueno, pixkanaka, hasi nintzen berandu, esango nuke, nik txikitan horrelen un antzerkirik egiten, edo ez dauka gogoan bintzat horrelako ezer. Eskolan, da horrelakorik. Eta gero hasi nintzen herrian, herriko antzerki taldea, Alproja taldea ikusten. Urtean behin egitu dute herri antzerki bat, emanaldi bat Euskal Jaiegunean. Eta pixkat, hor, kuriosidad piztuten hasi zitzaidan. Eta, eta egiten 18 urterekin hasi nintzen parte hartzen beraiekin. Urtean behin, eta ensaioak egiten egiten udan, eta, gustoko, eta ondo molatzen nintzen, eta pixkanaka, gustatzen, eta, erabaki hartu nun, nahi nuela antzerki ikasten hasi. Eta ikasten hasi nintzen, eta berala, lanean hasi nintzen baita ere, aurrentzako antzerki egiten, eta pixkanaka, hor jun da. Zein izan zen zure olako lana profesional edo zure lehenengoa? Lehenengoa? Eta kontatuko zua polita da. Egon nintzen Durangoko azokan, pailazoan egiten, azokan zehar, bertsolari aldizkarirentzako. Niriko horrelako bat, Zumaiarra, Antxoka, da bertsolari aldizkariko editorea, eta egiten dituna. Eta orduan, promozionatzeko behar dut, eta orduan Inaxio Tolosarekin batera, pailazoan egiten. Eta orduan, nire lehenengo lan profesionala ordaindu egin izan zen Inaxio Tolosarekin. Eta ginean clown pailazo modua egiten, bertsolari aldizkaria pixka promozionatzeko Durango azokan, azoka zaharrean, Osea, azoka egiten zanean. Ez bain landako gunean. Honezukeko errepitea nahiko potentea daukazu egina, baina jongo gaba nire gustatu zutzena pila antzerki obra batera gutxina zurea zen buruz. Oso ondo, asko gustatzen da, nahi ure egitea, eta hor ere, anedota ezberdina ditugu baita ere. Adibidez, hasieran egin behar genuela, beste modu batera, beste formato batean, hasiera, Angelekin, da Isabelekin, eta Iñakirekin, Iñaki Agirrezabalekin, eta egin behar genuen antzerki txiki bat, eta nik egin behar nuen, protagonista nagoen izen ez dekoratu. Juan Martellena, pentsa, hola zan gauza txiki bat. Eta Getxoko taberna batean egin behar genuen hasiera. Bai. Eta azkenean ez genuen egin, eta gaina ez genuen egin okeraz banago, nik gaixo jarri nintzelako. Okeraz banago, oni edo Isabel edo... uste nintzela angina hundi batzuen jarri nintzen, eta suspentu inberrik zen genuen. Eta eskerrak. Eskerrak ze gero beste guztia etorri zen, eta autori genuen, eta produzioa pixkat potenteago jarri genuen, eta beste prozesu batean sartu ginen, testu hobetu, tal, Nagorek eta adaptatu zuten liburutik antzerkirako testua, Nagorren buruk, eta jarro beste bide zora irik izan, eskulare guztia ziar. Nahiko abakasta izan duen. Egundokoa, guretzako ikaragarri izan zen, eta jende asko rentzat ere, tipa horretara iritsi ginelako leku askotaran, antzoketik irten egin ginen asko, eta frontoietara, eta plazetara, eta joan ginen pixkat antzerki hori irekitzen, Garai batean lehen egiten zirenolako, baina gure izan zen, asko zen. Gainera nik uste zela krisi aurreko garaia, audaletxetan dirua zegoen, eta orduan festetan, eta antolatzen zuten, eta gero, barra egiteko halako aukera ematen zuenez, jendeak nahi zuen eraman bere herrira, eta ikusi, eta bere abieliz ikusi, eta horrela asko mugitu ginen. Eta gainera,
zuk esan bezala antzekia pasa, baina, bueno, ondo dago ebe antzokitik ateratzea antzeki pilotaleku batera. Bai, pilotalekoen gertatzen dena da askotan oso gaizki entzuten dela. Bai. Eta zenbaitan ezin da egin edo ez daude prestatuta. Bai, holako espazio handia pilota jokatza bakarrikan, ez? Ba, ez dago sare bat edo tela bat, pixka eta akustika mejoratuko duna. Gero baita ere gertatzen dena da antzokietatik ateratzean, batzen intimidade antzokiek ematen dizun goxotasun hori galtzen dela. Obra antzerlan tipuan arabera, arrasagoa da jotea edo ez. Gurea kasu honetan oso erraxa zen, alaia zen eta egiten genuen, eta bazauden momentu intimoak, baina ez dakit etzan drama bat edo pixkat behar duna goxotasun gehiago ez, gurea zen kobede hutsa, eta azkenean, oso ondo, momentu binean ibiltzen. Ogat, esaia zuzuk antzeki obra bat, zergatik asko egin dituzu, badakit esan bat, eta horrein inguruak nahi dezuna, edo nolatan, edo anekdotaren bat, Antzerki obra batena, egindakoena, gora akoratu behar dut. Bira, bat kontatuko izut. Anekdota polita dalako, egiten dalako. Egiten aurrentzako antzerkia egiten genuen. Eta Gorrengo taldearekin. Angelekin, eta Iñakirekin, eta Isabelekin. Eta urte hartan egin genuen, ez dakit Isabel igual zegoen ez akordatzen, tristea konsolatzeko makina, duratxuneri liburu ipuinan oinarretako antzerki obra bat. Eta jo ginen Araiara. Araia. Eta han, kultura handia dago antzerkiarekiko, eta humoreko antzerki festivala daukate, eta jo ginen eta kalean. Eta ginen Land Rover baten gainean juten nintzen ni, mozorratuta, eta neukan musika maiaren nik eramaten nuen, eta antzerkia, eta dena Land Roveren gainean. Eta arguntzan, piskat estrukturaten gainean juten zela. Eta geunden kalean, eta alako batean, etxe baten azpian, plaza moko baten nengo, mesela, etxe baten azpian zen, eta erabente, bota zuten, poltsa bat, justu musik ekipoaren gainean, maiaren gainean, poltsa plastiko eskoetan. Nondik bota da, eta harrituta, gora begiratu nuen, eta zeuden Aitona Mona batzuk, balkoian, hola, kaso egiten, zuentzako, gehan berintatzeko! Eta plastikosko poltserekin nuen, eta zeuden pasta batu, zeuden kaja hartan. Eta esatzen oso momentu ukigara, porque ikusten zu hor, antzerkiarekin daukaten jarrera, eta kejatu beharrean volumena dagoelako edo zer dagoelako ez. Beitu, festara batu eta oso polita esan zanetzako oso ukigara. Keja asko entzuten ditugu eta batzutan, Bai, askotan soinu dela eta ez dela eta beti dago beten bat keja eta esratik, keja eta festetan. Neuktu egin behar da, ez. Bizi baldin mazea egunero soinu erekin, noixa min baldin bada festa dialako edo zerretakoa. Nik uste, onartu litekela eta pasalekela. Eta telebistan bidez, hemen lagundu behar dira ez ezagatu, naztutan hori pizakade. Uazemanken egon zea, zemur uazemankeko formatua zeago desberdina. Bai, ez dauka zer ikusirik, uazemanken erritmoa beste modu batekoa da, zera asko eskarragoa, telebistako erritmoa da, pon. Eta errepikatu behar dira, toma, grabazioa, ez da zuzenekoa. Orduan hor, luze egiten da batzutan, baina oso ondo pasatzen genuen egia esan. Uazemanken gainera gidoilari bini nintzen baita ere, bai. Eta ordu, bi gauza egiten ditun, gidoi gehiatzi eta antzestu gehiatzi, orduan izan zen garrai bat lan askokoa, eta baina, indar asko egin duen eta oso gustora egiten genuen. Bai, oso produktu polita izan zen egia esan. Eta oso gustora egiten genuen, eta bai, desberdina, baina orduan sartu nintzen telebistako munduan, eta gustatu zitean egia esan, baita ere. Eta zan sormena, sortu ideak eta orduan da desberdina, antzerkian bai sortzen duzu, baina zuk interpretatu dituzu testu bat.
Zango nuke, eta hemen ja berdiz desberdina zen. Hemen jaiten zenun baitere gidoiak sortu, eta hor sartu zitzaidan eri harrak idazternak, gidoiak idazternak, eta hor idazko gustatzen da, bai. Aizuko, esan ezapeko gidoi bideare bazala, Bueno, bai, egin zenet, bai, eta ala da, bai. Telebistan guazemak esanre, baina zu esan programa batzuk bateratu dituzuna. Bai, guazemanken, Brinkolan. Brinkolan, baita ere hor ere antzesle bezala eta gidoilari bezala, biak. Gero... Kontatuko dugu zugau zaga. Eta gero baita ere DBH. DBH nik gidoilari nintzen. Eta tarteka agertzen nintzen baita ere, jendea behartzenean, baina bai gidoiak idazten baita ere DBH nola egin ditu noiek. Eta noa, eta Finlandia, baina, oie pixkat guazeman gen... Zerakoak, Lehenko Brinkola. Brinkola. Gidoi bidea esan duzu, Bai. Bueno. Nola de boste okubitu zitezu traba beltza. Bueno, egia esango zu, nik tramak enituen nik idat, nik tekstuak idatzen nituen. Ba. Tramak zian Nagore Aramburu, Telmo Esnal eta Xeraltunak, Kixirenak. Oiek egin zituzten traba beltza. Baina, bueno, nahi gen nun, pixkat egon ginen laguntzen sormen zebatan da, bai, idea bazan iluna izatea, eta Euskal Herri sakona esango nuke, berdea, ezea, ez pixkat hori dena. Minimalista, Bai, bueno, minimalista eta gero personai zomorroak, ez? Euskalduna pixkat bakera, Gipuzko batez ere zomorro xamarrak, eta baiara arteko zea hori, bai. Eta ordu, bueno, pixkat nik uste hortikan atera zala idea. Nengo gogatzen ez, hori errepikatu egin da. Eta ben baina, uda baiteak ikustez, txiki ez nunuletzen zaba, baina ala ere gustatzen zitzelak gustea, Bai, beltza pixka baina humorea zeuka. Aztertzen bali mazea baita beste ikuspegi batetikan, dauka gizartearen dauden gauza asko salatu egiten ditu baita. Txorokei asko daudenak, eta bar, eta polita dago. Eta baina ikusteko igual, ogai pixka bat galduta dagoen bizimodu bat, ez? Bai, bueno, a ber, bizimodu estiloa, hauek nahiko xilebra zuten, bai, gizu ze jate zuten. Baina gara bateko dendak, estiloak, ultramarinosak eta tal da, bazaude nolako bizimodu desberdinak. Bai, animalikiko behikortasun hori, animalik importantia badia eta tal. Badaukate gauza batzuk oso interesgarria denak, eta polita dianak egia. Asko eman zina, beste gauza bat esaten. Eta baina bilbotago bat etortzen eta eurikoak akatu egin dute. Bai, bueno, danak, etortzen da guztia barrura, horretik kan. Eta beko bakoitza bereitzeak saltzen eta baieko joku batean esaten zuten Brinkola uroleak. Brinkola bihotzea, bai, hori zan erabakigunea. Hori da gure aurre erabakitzen ziren arauak eta guzti horiek eta bai, zer egin da, zer ez egin da, oixe, polita. Oso polita Brinkola. Guain ikusi diteke, ETV nahi eranean badago. Bueno, ogai, igual egoitzak akatu egingo dut konparazio txiki batak ez baina, bueno. Debe hatxe, pixka bat antzekoa akape. Bai, zeharo, eta oinarri ere hori izan zen, ideia hortikan hartutako izan zen. Ez ideia kamara, kafearen gidoiak, baina bai, kamara bat erabiltzarena,
Guk desberdin egin genuen, ze egin genuen lau set desberdin. Nola lau. Kamara kafean zen, kafea eta pasillo bat. Ba. Buken ascensorea eta guk egiten genuen kafe makina, edo irakasleen gela, komuna, fotokopiadora eta jangela. Lau espazio egin ditu. Eta, bueno, piskatori egitea erabaki genuen baita ere, desberdina, bat produzio atletikan ere harinago izateko. Platoan, barruan egiteko, kamera bakarrarekin, eta aktoreetan eta gideetan egitea esfortzua, ez. Eta hor, balora handia dauka aktore zuzendaria, ganartzu bazuak, ze egiten zuen koreografia hau desela. Hala? Claro, porque kamera bakarrakin, aktore asko mugitzeko inork ezin du estalita geratu. Orduan, hola mugimenduak eta beti aurpegi guzti ikusi bertzian, eta hor pixkat egiten zen koreografia oso lan polita egiten. Eta, nola ez dago plano aldaketarik. Claro. Eta hor, importantea da, akaitzik ez zeraitik. Bestela berri hasi gara. Askotan gazten zidan. Eta ez akatsa trabatzeaz bakarrik, baizik esan nahi zut, non zauden, nola ikusten zaizun, zezuk aktore bezala askotan ez dakizu ikusten zaizun edo ez. Segun, markatik kanpora lima zaude igual, arpegi erdi bakarrik ikusten zaizu, eta orduan, horretik oso lan handia egin aktorek eta aktore zundariak dira. Eta konditzea gonkala ikustea, eta bide-betez, egin zudete, azaude behar kerabatzen ikusi nahi eta sekuantzia bat. Ikusten nuen? Beto. Eta zaila da. Ba, hombre, goratu erduzu gauza asko, eta movimendu atletikan eta ere, bere gauzatxo dauka. Ez dira minutu asko. Bestela ezingo lehitzateke egin, ez da egin garria, baina azkenan egun guztian zehar ordu asko sartzen dira. Eta egon berezu, denbora asko oso konzentratuta, eta horrek nekatu egiten du. Nire kasuan nire idazten egoten nintzen, orduan, nintzen hain beste nekatu, baina beste modu batera nekatuko nintzen, izango duke. Bueno, eta ni 14 urte dituela zerretineko ez hain eskerituta lagun bat gauetan Finlandia zegoelako. Badakizu zertzak nire lagun bateko plaza. Zein zen? Agertzen dira, ordenagailua pasa edo zer egitek, gero afaldu sofak ibilbide saioa ikusten, gero Finlandia ikusteko hori zen plana. Hori da. Ze polita. Finlandia, polita baita. Niri maite minu egin zidan programa horrek. Elkarrezketak, eta pixkat ezberdina, ez? Batea, bestea, publikoa. Eta nolatan burugatu zitzaizuen programa hori. Bueno, programa hori pixka bat evoluzio bat izan zen. Guazemanketik ento zen, guazemanketik pasaginan noa guara, gero guazeman 2.0, 2.0, horri biginan izenak aldatzen eta tal. Eta gero, beste momentutean Finlandia, programa desberdina, publikoa ekartzea, gonbidatu ekartzea, eta evoluzionatzea erabaki zen. Eta hor, orkesleak, eta beste formatu bat. Baina pixanta pixkat evoluzio bat. Eta, hortikan bideratu zen, baina da denbora guztian gauza bere egiten ez egotzegatik, edo olako zerbait izan zen. Eta goina da. Plato batean. Platoan noagoan ere egin genuen, platoa sartu genuen, eta, zer ondo funtzionatzen zuen, bestetan ezain ondo, ezaingo genuke. Baina kasu honetan, gonbidatu ere bat zegoen, eta pixka bat arindu egiten zuen guztia. Finlandia oso polita. Eta dekoratu oso polita zen, platoa oso polita zen. Lokala bezalakoa, eta... oso polita zen egin zen. Eta noagoa? Noa txurila zen. Txurila, rampa batekin, jentekin ala, eta atzean zerraia batzuk, eta horrela, eta... Desberdina, berritzailea, desberdina, baina...
Baina, bueno, ni nero kabuz ni guazamakekin geratuko nintzen. Bai, esketxan hori zen gure alde fuertea esan nuke, hor gustora hor pasatzen nuen. Eta arregitarra. Eta arregitarra, Aizoko urtetzen zuzaren. Bai, jende asko esaten digu egon dikan, guazamak, berriak hartzen dute da. Egotuko dago, ezuke gugakagaia da, adibidez, beti guazamak eta hauak beti erramango dezagotek beste izan den. Claro. Haurtzagoa. Hori da. Eta niretzako ere bizitan parte oso gogangarria, oso ondo pasan, oso ondo esperientziak, lagun artea, oso betzaren polita eskatorko. Eta zenak, zer egin zuen hori? Bazinean gauza txikiak egin ditut. Laburmetrai bat egin nuen akordatzen naiz lehenengo zinen egin nuena. Nola esan? Dortoka uartea. Bai, Marus Olorezekin, eta, bueno, lehenengo esperientzia rodaje batean, kurioso izan zen. Bai. Eta gero egin ditut, Telmo Osnalekin baitera Amona Putz egin duen, laburmetraia. Urte horren Amonan papertxo bat. Kutsida Zubide Isabel filmen ere papertxo bat. Zein gehiago, Arrilla. Alberto Ortiberekin Arrillan egin nuen, hor pixka papel zeagoa eta hor izan zen guztua. Polita, Bai, idiproarekin eta bueno, eta gero ja loreaken. Eta Handian ere bai, agertzen naiz, Handia. Handian ere badauka bere papertxo bat. Orduan gauza txikiak egin ditut, baina oso gustora. Eta 8 apellidos vascos nire tartetxo txikia badaukat. Eta loreaken zen modu. Oso ondo arraroa, hasieran, ni Donostian geratu nuen astebetean, eta ia dena etxean, izango zena, eta momentu plano luzeak eta zeuden, eta hau zer arraro lorei begira 2 minutun. Hau zer arraro, ze egiten nahi, eta jakingo alute zuzendariek ze egiten, eta bai, eta oso ondo, Moriartikoak, Garaño, eta zoragarriak. Ionda Lelo. Zautu zu. Hemen egota. Bai. Gaina osokoa da. Hori da. Eta gebe goenaga etorriko da. Ondo. Oso jatorra. No, plazera ditantzen nahi egin lan egitea esan. Eta gainera esan dezakego historia tristea da, Bai. Loreaken gertatzen dena da, eriotza batek eragin desberdina ditula. Eta eriotza eta afrontatzeko modu desberdina daude. Bakoitza du berea eta guztia dia balea garatiak. Ez dakit. Eta bakoitzaren talka, Bai. Txokeak, asteroak eta... Bai, ondo. Oso zea da, bakoitzak afrontatzeko gauzak afrontatzeko daukan modu desberdina. Eta gainera, asteto defendituta dago izen buruak, loreak. Zer gestatu daiteke loreen inguruan? Bai, hor gainera izenburua aldatu zuten. Hasieran zan loreak errepidean. Bai? Eta gero aldatu zuten loreak era. Eta bueno, hobeto, irekiago oraindik, loreak errepidean da... Zeago, baina irekiago. Eta hundiak ze papel txiki tokatu zen zu. Nei, loreaken? Hundian egiten nun nintzen, esango nuke Ramon Agirreren bizi zen baserria, edo hundiaren atzo gonden baserri horren jabean nintzen. Eta beraiek zeuden maizter. Eta momentu batean etortzen zait Ramon, hemen sakoratzen personaian izena, eskatzea alokero pixka jaisteko. Eta nik esan dut tururu. Mendian eskatzen dizula kalean eta bai. Etxe atarian etortzen da, eta gero saltzen diot, azkenean. Nola diro egiten duten, azkenean baserria saldo egiten diot. Ze polita dugu. Bai, handia oso polita. Eta urte berri hori namuna. Eta urte horren amona, Telmorekin egiten nu eiztari batena. Hasieran, pelikulen hasieran, eta bueno, protagonista
protagonistatako bat behintzat, zuz izan ez etorreko, Josean Bengoetxea, ehiztaria da izazaia. Eta ni nintzen bere, nola esan genuke, ehizeko kuadrilekoa, hori da. Eta hor da, ziren horban, ehizeko... Zer pelikulak galdetuko zinake guztu gara? Ofa! Ez dakit. Azkenean aurretxe osten ere egin de papertxo bat. Baina ez da atera, baino... Badakit montatzen egin. Loreak ekin igual geratu. Loreak ekin. Bai, gero pelikulak bera oso borobila delako. Eta beste, Arritian nire etzako personalki lan gehiago suportatuzulako, papera handia bazalako, Arritiak asko gustuztean, baita ere. Baina gero, Loreak bere ibilbide hori egin du, Oscarretarako bide hori, eta orduan horrek ere arrotasun puntu bat ematen dizu, eta bai, Loreak esan hori. Komentatu ditugu hainbat proiektu pila bat, baina zer iruditzen ikusten ditugu batzuk irudien bidez. Ondo? Ikusi da. Aldin behar dekela egia dek, Tomai. Hau ez bat ere segurua. Oi, mayor día. Etxean ez aldiate jaten ematen nio, hau alambre gau. ¿Cómo son las mujeres? Se enfadan por cualquier cosa, ¿verdad? Che, boludo, ¿por qué no me haces un favor? No me lo digas. ¿Quieres que sea el padrino de tu boda? No. ¿Por qué no te tomas el primer avión y te vas un poquito a la reconcha de tu hermana? Uy, me encantaría, pero como hermana no tengo, con tu culo me entretengo. Ay, qué bonito es el amor. Love is in the air. ¿Qué tal, pareja? ¿Estáis listos? Bueno, vamos a tener que ir tú y yo porque Saúl tiene una reunión de trabajo. Qué lástima. ¿No lo puedes cancelar? No, imposible. ¿Qué le vamos a hacer? Te vamos a echar de menos. Banan, pasatzeko esan diet konsulta. Berroi Europarko prest daude konsultako. Ze konsulta! Zait jo jarriko du ba? Ama, hau, eskioko ama berginan aparizio bezala da. Gertatzia nahi du, eta gertatu ingoa. Behon digela, Zerrize bat telan egin be oera, hola nire etorriko ninuke, bai, baserria. Hombre, zakilo! Etxepak abultiosan! Ta hostila bakarrik edo kabendio gebali jau? Kabendio, dena zen beratzek. Ze hostile jeit! Bai, hau ikusi dugu zuge errepaso bat komentatu ditugu. Hainbat proiektuak gauzak galdu dira ordu. Baina, eta nik esan behar duzu mila esker etuzteagatik. Eta bidaleko diako kuga ikusi dahi musu handi bat. Bai, bai, Venga, gente. Agur. Zaindu!